Ekin diote 13-13 sumarioaren bigarren saioari eta goizan hasi dira deklaratzen epaiketako auzipetuak. Euskal presoen abokatu izandako edo presoen aldeko mugimenduan aritutako 7 lagun dira horiek. Arantza Zulueta, Jonen Parantza, Naia Zuriarrain, Saio Agirre, Nerea Erredondo, Julen Zelarain eta Iker Sarriegi. Juan Mari Jauregi ere auzipetuta zegoen, baina auzitik kanpo utzi dute haren osasun egoera dela eta. Arratsaldeon guztioi, Arantza Zulueta izan da lehenengoa deklaratzen defentsari bakarrik erantzun dio. Eta epaiketako bigarren egunak eman duenari buruz hitz egiteko gurekin izan dugu Martxelo Diaz kazetaria Madrildik. Arantza Zuluetak eta Naia Zuriarrainek deklaratu dute gaur Auzitegi Nazional Espainialean 13-13 sumarioaren barnean. Arantza Zuluetaren deklarazioari dagokionez, berak ukatu egin du inolako harremanik izan duenik etarekin, fiskaltzak leporatzen dion bezala, esan du bakarrikan froga bakarra edo dagoen zentzu bakarra Guardia Zibilak eragindako sortutako txostenak direla eta batez ere torturaz ateratako testigantzak. Torturaz ateratako testigantza hauek Naia Zuriarrainenak dira. Naia Zuriarrain izan da deklaratzen bigarrena eta bere relatoa oso latza izan da. Tortura horiek nolakoak izan diran kontatu ditu eta nola egin zioten poltsa jarri zioten, nola biluztu zuten, nola mehatxatu zuten eta horren ondorioz behartu zuten deklarazio inkulpatorioak sinatzera, deklaratzera eta argi eta garbi esan du deklarazio horiek ez direla egia eta torturaren bitartez ateratako testigantzak direla. Akusazioek akordio posible bati uko eginda hasi zen atzo epaiketa, gaur ekin diote epaiketaren bigarren saioari eta hasi dira deklaratzen 13-13 sumarioko auzipetuak. Atzoko saioan ez zuen astirik eman auzipetuak deklaratzen hasteko eta beraz gaur hasi dira. Arantza Zulueta izan da lehenengoa eta egotzi dizkioten delitu guztiak gezurtatu ditu. Ukatu egin du egozten dizkioten ezizenak ezagutzen dituenik ere. Akusatuak argi utzi du bera ezela sekula izan ez albokakoa ez etaren aparatukoa. Horrez gain gogorazi du 2019ko irailean talde armatuko kidea izatea onartu zuela, zuzendaritza mailan 3 urteko zigorra onartzeko zein inputatu zeudenak libre geratzeko. Naia Zuriarrainek bigarrena izan da Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratzen eta Guardia Zibilaren eskutik jasandako torturak kontatu ditu. 5 egunez egon zen inkomunikatuta eta jasandako ukituak, oihuak eta itotzeko saiakerak azaldu ditu besteak beste. Ondoren Jon Esperantzaren txanda izan da eta Esperantzak jakinarazi du ez zuela inoiz ez izenik izan ez Mik ez Ana. Hala esaten baitu poliziaren txosten batek. Zuluetak esan bezala kidetza hori asumitu zuen 2019ko sententzian, irtenbide onena zelako 57 auzipetuentzat. Azaldu du inoiz ez duela etaren mezulari lanik egin ez iraultza zergarik kudeatu. Jarraian Iker Sarriegiren txanda izan da, bulegoko miaketaz hitz egin du eta berenak ez ziren USB batzuk agertu zirela bere bulegoko mahai baten azpian nabarmendu du. Justu Guardia Zibil bat bertan ari zela. Epaiketa eguerdiko ordu biak arte luzatu da eta bihar 13-13 auziko 3. saioa izango da. Bien bitartean, presoen gizarteratzea blokeatzeko arriskua zohartarazi du Foro Sozialaren behatokiak. Presoen baimen eta 3. gradu eskerei ematen ari zaizkien erantzunak aztertu ditu Foro Sozialaren behatokiak 4. txosten monografikoan. Eta azken ordukoa dugu udalen legeak euskararen erabilerari buruz duen artikulu bat konstituzioaren aurkakoa izan daitekeela uste du EAEko auzitegi nagusiak.
Hain zuzen, aktak euskaraz idaztea Espainiako Konstituzioaren aurkako izan daitekeela dio administrazioarekiko auzien sailak, gaztelania libreki erabiltzeko eskubide konstituzionala urratzen duelakoan. Gaiz aldatuz COVID-19 helduko diogu orain, neurri berriak iritsi dira Ipar Euskal Herrira, txertoa derrigorrezkoa izango da osasun langileentzat. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak iragarri duenez, erabakien asmoa da txertaketa kanpaina bultzatzea. Delta aldaera gero eta kutsatze gehiago sortzen ari baita. Eta txertaketa derrigortzarekin batera, datorren astetik aurrera txertaketa ziurtagiria edo herritarrek koronavirusa gaindituta dutela erakusten duen ziurtagiria Ipar Euskal Herriko jatetxetan, antzokitan eta zinema aretoetan baliatzen hasiko dira. Hala uztailaren 21 aurrera osasun pasaportea 50 pertsonatik gora izango diren kulturalekuetan eskatuko dute. Orain arte beharrezkoa izan da diskoteketara sartzeko baita 1000 pertsonatik gorako gizarte eta kirol ekitaldietan ere. Bien bitartean, PCR probak eta antigeno probak udazkenetik ordainpekoak izango dira ez bada mediku batek agindu dituela. Orain arte gizarte segurantzak ordaindu ditu. Jarraian, Oiana Teixeire kazetaria. Dute egoera okertu dela, oraindik ospitaleratzeetan ez da agerikoa, baina delta aldaeraren eraginez kutsatze gehiago gertatzen ari da, batez ere gazteen artean, eta gainera ikusi da duela zenbait asteko joera zen txertaketa kopurua edo etzoala esperotakoa bezain azkar, ireki dute adintarte guztientzat, egin nahi duenak egin du, eta sentitzen zen nola pixkat geldotzen ari zela, kasurako inahitzeko txertaketa gunean, adibidez, ordurik hartu gabe ere joaiten alda txertatzera, horrek egin nahi du jende gutxiago doala itzortu hartzera. Eta orduan uste dut dela nahasketa bat alde batetik delta aldaeraren ugaritzearekin, eta bestetik txertaketa kanpaina nolabait geldotzen ari delako. Hego Euskal Herriko datuak aztertuko ditugu orain. Azken 24 orduetan 1272 positibo atzeman dira eta positibotasun tasa 10,4,4koa da. Euskal Autonomia Erkidegoan intzientzia tasari dagokionean eremu Larainan kokatu da 356rekin. Lurraldeka aztertu Zaraban 94 positibo berri atzeman ditu Osakidetzak, Bizkaian 404 eta Gipuzkoan 251. Nafarroan berriz 484 kutsatu detektatu ditu osasunbideak, jarraian xehetasun gehiago. Badirudi konexio arazoa ditugula, datu txarra kasu kopuruari dagokionean eta baita ospitaleratzei dagokienean ere. Uneotan dagoeneko duela astebete baino 131 gaixo gehiago daude COVID-19 dutela Hego Euskal Herriko ospitaleetan, kopurua duela 2 astekoarekin alderatuta, igoera hori 128koa da. 153 pertsona daude gaixotasuna dela eta ospitaleratuta, horietatik 39 ziuzaintza intentsiboetako unitateetan. Eta hasiera batean behintzat, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari eragiten dioten neurriak ez ditu berrikusiko Jaurlaritzak uztailaren 22 arte. Orduan egingo baita Labiren aholku batzordearen bilera. Dena den azken albistea da jatetxeek bertan kontsumitzen duen bezero talde bakoitzeko pertsona baten izena erregistratu beharko dutela. Honen helburua egun horretan jatetxean egondako inork positibo eman ezkero gainontzeko bezero guztiei abisatu ahal izatea da. Bestetik, Espainiako gobernu aldaketak Nafarroako erkidegoari nola eragin dion azalduko digu Josu Ganuzak. Nafarroak estatuarekin hainbat negoziatze fronte irekita dituen garaian iritsi da iraultza Espainiako gobernura, tartean mai gainean daudenean, eskumenen eskualdatzeak eta hitzarmenak berritzea, zein foru erkidegoan eztabaida sortu duten legeen onarpena.
Horrela, ministro berrien kargu hartzeak eta udako etenaldiak Nafarroaren eta Estatuaren arteko harremanetarako alderdi garrantzitsuen tramitazioa are gehiago luzatzearen arriskua sortu dute. Izan ere, 5 urte baino gehiago daramatza ezegonkortasun politikoak, eta horrek autogobernuaren arloan foru agintariek nahiaina aurrera egitea eragotzi du. Hain zuzen ere, Sánchez presidenteak bere kabinetean sartu dituen 9 aldaketak, Nafarroak eskumenen eskualdatze zehatzen negoziazioak oso aurreratua dituen unean gertatu dira, hala nola trafikoa foru zaingoarentzat hartzea eta gutxieneko diru sarrera edo oinarrizko errenta. Gainera, gobernu aldaketak kolokan jarri du memoria historikoaren lege onarpena, izan ere Bolaños ministro berriak hori geldiarazteko eskatu baitu. Honetaz gain, hitzarmen ekonomikoa ez da 2020 urtetik berrikusi. Ikusi beharko da ere nola eragiten dion Espainiar gobernuaren aldaketak, auto elektrikoaren ekoizpenari, zein aurreikusita dagoen auto baterien fabrikari. Bien bitartean Urkulluk pandemiaren kudeaketa eta ekonomiaren hazkundea goraipatu ditu hauteskundeen urtemugan. Lehendakariak legealdiaren orain arteko balorazioa egin du eta Espainiako gobernu berrituarekin lanean jarraitzeko asmoa agertu du. EH Bilduk berriz Jaurlaritzak oposizioarekiko izan duen jarrera kritikatu du. Duela urtebete izan ziren hauteskundeak, gogoratzen balen baduzu, uztailaren 12an. Eta ordutik egia esan, Eusko Jaurlaritzarekiko harremana oroar nire ustez izan da etxigarria eta dezepzionantea, hasi zen unetik gainera, ez da, Urkullu lehendakariak, edo momentu hartan funtziotan zegoen lehendakariak ezpaitzuen lehenengo erronda bat ere egin alderdiekin, ez da, oposizioko lehen indartsu bilakatu zen Euskal Herria Bildurekin. Eta ekonomia gaietan Tubacexek ez ditu lan txandetan sartuko kaleratu asmo zituen 129 langileak. Soldatak ordainduko dizkie, baina etxean mantenduko ditu, sindikatuek greba mantendu edo ez erabaki behar dute orain. Ekonomia alde batera utzita, iparraldera begira jarri behar dugu orain, 23 urteko gizon batek salaketa jarri du arraza diskriminazioagatik Baionan, eta azaldu du larun batean sartu nahi zuen taberna bateko atezainak ez ziola bertara sartzen utzi haren azalaren koloreagatik. Gazteak zehaztu duenez, tabernako segurtasun langileak ez zion sartzeko baimenik eman beltzek arazoak sortzen dituztela esanez, eta jabeak ez duela barruan beltzik egotea nahi azpimarratuz. Bestalde, Arbonako lur okupatuetan ekintza batera deitu dute astearte goiz honetako LB eta Lurzaindiak. 100 traktor bidean dira goizeko 8:00 iparraldeko bideetan Arbonara heltzeko goizaldean. Jarraian Eki Erremundegi Berriako kazetaria Arbonatik zuzenean. Bai eguek dion, ala da hemen gira Arbonako lur okupatuetan, badakizue orain duela egun batzu okupatu zituztela ELB sindikatuak eta Lurzaindiak Arbonako laborantza lur hauek. Urteetan laborantzarako dedikatuak izan dira, baina orain salmenta espekulatibo baten bidez biziki garesti saldu nahi dizkiote Parisko erosle aberats bati eta ondorioz laborantzako lur izaiteari utziko diote. Badu egun batzu hemen okupazio batean ari direla ELB eta Lurzaindia salerosketa hori salatzeko eta entxeatu dira bai jabearekin eta bai eroslearekin ahemanetan ez hartzen, baina gaur esplikatu duten gizan ez batekin ez bestearekin ez dute mintzatzea lortu. Euskal Elkargoko lehendakariak Jean-Jone Etxegaraik ere proposatu zuen bere bitartekaritza bai eroslearekin eta bai jabearekin mintzatzeko eta erosketan eragiteko, baina berak ere ez du bilkura bat antolatzea lortu eta horregatik gaurtik aintzina ekintzak gogortzea erabaki dute. Orain dela egun batzu, hor berean baratze bat plantatu zuten, erakusteko hemen lujek balio dutela baratzekuntzarako besteak beste, eta gaur 125 traktorekin etorri dira, Ipar Euskal Herri guztiko dozenaka laborari ekintza batean parte hartzera, eta Bazkal ondoren miahitzera joango direla iragarri dute, traktorekin ibilbide bat egiteko eta pentsa daiteke ekintzaren bat ere eginen dutela. Gau jarriki ejan dute, ez dute txitzeko asmorik, hemen segituko dute, bojokan segituko dute, eta gaurkoaz gain ekintza gehiago iragarri dituzte, eskala bat gorago joaiteko asmoa iragarri dute, eta ondoko itzordua gaurkoaren ondotik jadanik iztaki dute, ostegunan elkartuko dira hemen, ahatzeko 7 beste ekintza haundi baterako.
Bestalde, Peio Jorajuria Seaskako lehendakaria izan da magazinean eta kontseiluak murgiltzen sistemari eginiko gerra deklarazioaz aritu da. Parisetik hori izan da, gerra deklarazio hutsa izan da. Lortu ginuen demokratikoki gauzak aintzinaztea. Senatuan, legebiltzarrean bozkak irabaziz, Frantziako eskualdeetako lehendakari guzien sustengoa bat ginuen, baina demokrazia batzutan ez da aski, eta hor atera dute azken kartutxa, baina gerla atomikorat detzen gaituzte. Guk paregi merko dugu, ez dugu hori usten alpasatzenat, eta ditugun alguziak baliatuko ditugu hori borrokatzeko. Eta Bilbon asteburuan gertatutako eraso homofoboa salatu dute kalean. Eraso homofoboak ugaritzen ari diren kezkari beste koska bat gehitu zaio asteburu honetan. Larunbatetik iganderako goizaldean Bilbon 2 gaztek erasoa jasan zutela salatu dute eta 100 herritar atera ziren atzo arratsaldean. Era horretako erasoak buka daitezela eskatzera. E28 koordinakundeak egin du deialdia eta Borobilan elkarretaratze bat eginez elkartu ziren Unamuno plazan erasoa gertatu zen leku berean. Nazioartera begira jarriko gara orain, Mauricio Macri presidente ohiaren aurkako salaketa aurkeztu du Argentinako egungo gobernuak. Bolivian 2019an estatu kolpari esker boterera iritsitako gobernuari laguntzeko armak eta munizio bidaltzea leporatzen diote. Queridos argentinos. Argentinako gobernuak auzitara eraman du Mauricio Macri lurraldeko presidente ohian. Boliviako kolpistei laguntza materiala bidali izana leporatuta. Zehazki, 2019ko estatu kolpearen kontrako manifestazioen aurkako errepresioan, erabiltzeko munizioa eta istiluen aurkako materiala bidali izanagatik salatu dute. Gobernuko 3 kidek jarri dute salaketa. Euren arabera, Janin Áñezen diktadura gisa definitzen duten gobernu hori egindako bidalketak legez kanpokoak izan ziren. Alberto Fernández, egungo presidenteak adierazi du oso larria iruditzen zaiola Argentinako gobernu batek beste gobernu kolpista bati modu horretan laguntzea eta beharrezkoa zela salaketa hori aurkeztea. Sentí mucha vergüenza porque Argentina haya prestado armamento y gases lacrimógenos y gas pimienta para reprimir a un pueblo que se estaba oponiendo a un golpe de Estado. Ustez, Argentinako aire armadako hegazkin batean iritsi zen material hori Boliviako hiriburura 2019ko azaroaren 13an. Hegaldi berean, Argentinako muga poliziako hainbat kide ere bazijoa zen. Argentinak La Paz hiriburuan duen enbaxadaren segurtasuna bermatzeko helburuarekin. Áñezek gobernuaren kontrola azaroaren 12an hartu zuela kontutan izan da, estatu kolpea gailendu eta biharamunean iritsi zen laguntza guzti hori Argentinatik. Egungo gobernuak egindako barne ikerketa administratiboaren arabera, erregistro ofizialek diote su armak, munizioak, balen aurkako txalekoak, piper gasezko espraiak eta gasezko eskuko granadak bidali zituztela besteak beste. Astelehenean aurkeztutako salaketa honek Macriri eta bere gobernuko beste 10 goi kargudun ohiri eragiten die. Kiroletan historian arrasta utzi du Ane Mintegi tenis jokalari gazteak. Wimbledon lehiaketa irabazi du junior mailan finalean Nastasja Eskunk alemaniarra 3 setetan mendean hartuta. Goizean berekin izan gara. Ane Mintegi tenis jokalariak igandean Wimbledon txapelketa irabazi zuen. Garaipen historikoa eskuratu zuen Idiazabalarrak. Mintegik ez zuen espero Londreseko kantza ospetsuan saria jasotzea, baina galtzen hasiarren ezen kikildu. Izan ere, 11 telebistari azaldu dio esperantza gehiago zituela Roland Garrosen. Hala ere, semifinaletara heltzean sasoian zegoela ikusirik aukerak zituela konturatu zen. Ez nuen pentsatzen Wimbledon iraziko nunik. Esperantza gehiago nozken Roland Garrosen itxikoa, baina, Roland Garrosen oktagozenak initun,
eta, bueno, Wimbledonen hasi nintzenen, pixkanaka hogeita hasi nintzen sentitzen da semifinalea iritsi nintzenen da irazi nunen pentsa non posibilitatea beneukela. Euskal Herriko eta Espainiako hainbat hedabideek Mintegiren garaipenaren berri eman dute. Gauzak horrela, Mintegik 2 garaipen erdietzi dituela esan daiteke. Alde batetik Londreseko trofeoa eta bestetik emakumeak kirol munduan gehiago ikustaraztea. Mintegik nabarmendu du oso garrantzitsua dela horrelako garaipenak agerian jartzea. Azkenen importantea da baita jakitean, azkenen, horako torne bat iraztea, ez da beti irazten. Ebako bezkon iraztea baita garrantzitsua da. Idiazabalen adi jarraitu zuten herrikoaren neurketa finaleko partida zuzenean ikusi ahal izateko pantaila erraldoia jarri baitzuten plazan. Emozio handiarekin eramandu saria herrira Mintegik. Azkenen emozio asko da oso politika azkenen olako txapelketa bat etxeak hartzea, ez da erreza. 17 urte besterik ez ditu eta etorkizun oparoa dauka aurretik. Lanean jarraituko duela berretzi du tenis jokalariak, baina jakin badaki bide luzea duela aurretik. Eta momentu txarrak zein onak ere biziko dituela. Azkenen bidea oso zaila da eta edozein momentutan hobeto ezkio jundaike, baina bueno, esan duten bezala bidea oso luzea da eta momentu txarrak eta onak etorriko dira. Jokatzen jarraitzen du Mintegik aste honetan Gasteizen dago, gaur hasi baita Araba World Tennis Tourra. Lehenengo partida ez dela erreza aitortu arren ahalik eta hobekien egingo duela jakinarazi du. Kirolekin jarraituz partida ofiziala jokatzeko atea itxi dio UEFAk futboleko euskal selekzioari. Lusport Kirol hedabide digitalak kaleratutako informazioaren arabera, Europako futbol elkarteen batasunaren batzorde exekutiboa Londresen bildu zen atzo Europako finalaren atarian, eta aho batez erabaki zuen erakundeko kide izateko Euskadiko Futbol Federazioak joan den abenduan egindako eskaera baztertzea. Ostera Iruñako udalak harrera egin dien munduko xake jokalari onenei, tartean munduko txapeldunari. San Fermin mundiala nazioarteko xake txapelketan ari da jokatzen munduko onenak. Kultura arloan uztailaren 16tik abuztuaren batera garatuko da Erriberriko antzerki jaialdia. Egile klasikoek eta gaur egungo sortzaileek osatzen dute diziplina anitz biltzen dituen egitaraua. Nafarroako zein estatuko konpainien ikuskizunak emango ditu jaialdiaren 22. edizioak. Ostiralean emango diote hasiera Erriberriko antzerki jaialdiaren 22. edizioari. Uztailaren 16tik eta abuztuaren batera bitartean antzerki klasikoaren egoitza bilakatuko da Erriberri, 11 proposamen biltzen dituen egitarauari esker. Antzerkia bera noski, baina dantza, musika, poesia eta besterako diziplinak bilduko ditu programak, arimaren bideetan zehar lelopean. Horretarako, antzoki bilakatuko da Nafarroako erregerreginen Erriberriko jauregia. Hango kanpo aldean jarriko baitute Lakaba eszenatokia, jaialdiaren gune nagusia izango dena. Carmen Linaresen flamenko ikuskizunak irekiko du egitaraua ostiralean, pero 40 urteko ibilbidean oinarritutako emanaldia. Programan alaber sortzaile klasikoen zenbait emanaldi daude bilduta. Federico García Lorca, William Shakespeare edota Leon Felipe esaterako. Eta baita egile garaikideenak ere, Raymond Carver kasu. Estatuko hainbat konpainia arituko dira taula gainean, eta baita Nafarroako 11 talde ere, horietako 5 Lakaba eszenatoki nagusian. Hilaren 20an izango da lehenengoa, Amiko taldearen Transitos. Hurrengo egunean, 21an El Sol de York taldearen txanda izango da, Txikos y Txikas ikuskizunarekin. 22an berriz,
Iluna produkzioa konpainiak benzido sobrantzestuko du. Urrengo emanaldia hilaren 28an izango da. La Caja Flotanteren Beautiful Stranger eta jaialdiaren azken egunean izango da abuztuaren batean The Lyrical Viewren oinak lurrean. Pandemiaren eraginez neurriak hartu ditu jaialdiak noski eta areto itxietako edukiera 60% mugatua dute. Hori dela eta 226 eserleku baino ezin izan dituzte jarri salgai. Era berean, sarreren salmenta erritmo azkarrean doala ohartarazi dute, eta emanaldi batzuetarako sarrerak dagoeneko agortuta daudela. Hala ere, oraindik badago sarrerak eskuratzeko aukera, online zein bertara joanez. Se quedan abajo los viejos, sujetando a los nuevos. Bestetik, Asier eta biok dokumentalaren nondik norakoa jarraian minutu batean. Asteburu honetan 11 telebistan ikusteko aukera izango duzue. Bestetik, Gasteizko Andramari katedrala errealitatea areagotuan bisitatu alda. 3 bideo berrik osatzen dute esperientzia 12. mendetik eraikinak izan duen bilakera erakusten dutenak, 360 graduko bideoen bidez. Gasteizko Andramari Zuriaren katedralaren bilakaera historikoa ikusteko proiektua jarri du martxan Santa Maria Fundazioak. Errealitate birtualeko betaurrekoekin egindako bisita gidatuan, katedrala 12. mendean eraiki zenetik gaur arte izan duen bilakaera ikusi dezake bisitariak. ...360 graduko 3 bideo berrik osatzen dute ibilbidea. Lehenengoa Erromanikoko Eliza barruan garatzen da. Gaurko katedrala eraiki zen leku berean altxatu zena 12. mendean. Bigarren zatian, mende bat aurrera egingo du bisitariak, katedrala eraiki zen garaira 13. mendean. Antzinako Eliza eta egungo katedralaren arteko garaiari dagokio bigarren zati hori. Hiriko hesiaren kanpoaldean eraiki ziren katedralaren hormak jada. Azken bideoa katedral barruko obretakoa da, 14. mendean zehar. Han proiektuaren promotoreen arteko bilera ikusteko parada ere izango du bisitariak, elizgizonen eta Gasteizko nobleen parte hartzearekin. Urritik aurrera garatzen ari den errealitate areagotuko proiektuaren garapena da esperientzia berri hau, eta bisitarako ordua katedralaren webgunean edo telefono bidez erreserbatu daiteke dagoeneko. Halaber, etxetik ere ikusi ahalko dira bisitarako prestatu dituzten bideoak. Gauzak horrela, Siberutz taldearen Flashball abestiaren bideokliparekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. Disko berria aurkeztu berri dute eta arratsaldean kontzertua emango dute Siberuko Zinka ostatuan. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Thank you.